Bueno, esatea Corcuera andereak egin duen berizketarekin, ez gaudela desados. Esan nahi dute oso argi bereiztu du neurri konjunturala eta egiturazkoaren artean dagoen ezberdintasuna eta ez gaude horren kontra, ez? Baina uste dugu azken finean deskontua antzerakoa izan daitekela. Ze oraintxe bertan eskatzen dena da neurri konjuntural bat, non 50% deskontu bat egongo den, eta uste dugu erdibidekoaren bigarren puntuan aipatzen den bide horretan, deskontu progresiboen bide horretatik ere iritsi zitekeela deskontuak zifra berdinera, lehen esan dugun bezala, ez da, maiztasun gehiagorekin erabiltzen duten bidaiariei eta errenta ikuspegia aplikatu ondoren laguntza gehiago behar duten familien kasuan, ez da, beraz, egia da ezberdinak direla, baina espero dugu antzekoak izatea azkenean behar gehiena duten personentzat. Beraz, Aluze andereak esan du, guke gure jatorrizko zuzenketan 20% bakarrik aipatzen genuela, ez da, eta egia da. Zeren ikusten ari garena da, EAJ, alde dagoela 20% hori ordaintzen jarraitzeko baldin eta bakarrik Espainiak 30% jartzen baldin badu, ezta? Eta hori da guk ez genuena ondo ikusten, eta horregatik esaten genuen, goazen Espainiak esaten duela, ja 20% hemen sartzera gure garraio publikoan. Zeren, beraz, Aluze andereak esan du, ondo ikusten duela gure jatorrizko zuzenketa non 20% guk geuk ordaintzea eskatzen genuen, eta igual galdera izango zen, hain ondo ikusten baldin badu beraz Aluze andereak, zergatik ez dator neurri hori 2023ko aurrekontuetan? Hori izango zen galdera. EH Bilduk gaur lortu duena izan da, erdibideko zuzenketa bat, hobetzen duena gure jatorrizko proposamena. Eta hori uste dut ezin zaiola kritikatu alderdi bati negoziazio baten ondorioz erdibideko zuzenketa hobe bat lortu izana. Eta gu oso pozik gaude lortutako erdibideko proposamenarekin, eskerrak ematea berriz ere Elkarrekin Podemos iuri, eta baita ere eskerrak ematea PSE-ri eta PP-ri gaur hemen babestuko duelako erdibideko proposamena, eta nik uste eskertuko dutela benetan bai herritarrek eta baita ingurumenak ere.